Probatu duzu inoiz patata frijitu zaporeko izoskirik? Ez ezta? Eta aukera izango bazenu erosiko zenuke? Egunero sortzen dira produktu edo zerbitzu berriak. Batzuek arrakasta dute, eta beste batzuek bat ere ez. Ez dago asmatzeko formula perfekturik, baina orokorrean ez da nahikoa intuizioz jokatzea. Erabaki onak hartzeko kalitatezko informazioa bildu beharra dago. Badakizue, informazioa boterea da. Eta nola lortzen da informazio hori? Merkatu ikerketaren bidez. Merkatu ikerketa merkatu zehatz baten gaineko informazioa biltzeko, aztertzeko eta interpretatzeko prozesua da. Sortu nahi duzuna patata frijitu zaporeko izoskia bada eta Bilbon saldu nahi baduzu, merkatu jakin hori aztertu beharko duzu. Zenbat eta eremu zehatzago aztertu, orduan eta informazio zehatzagoa lortuko duzu. Baina zer ikertzen da merkatu ikerketa batean. Hiru gauza nagusiki. Lehenengoa, gure produktu edo zerbitzua nahi lukeen sede taldea. Bigarrena, lehiakideak, antzeko produktuak zein enpresak. Eta hirugarrena, sektore zehatzorren joera orokorra. Bi ikerketa mota nagusi daude. Lehenengoa, ikerketa kuantitatiboa eta bigarrena, ikerketa kualitatiboa. Ikerketa kuantitatiboak zenbakiak eta estadistikak erabiltzen ditu merkatuaren portaerak eta joerak ulertzeko. Horretarako, inkesta edo datu ekonomikoen bilketak balia daitezke. Bestalde, ikerketa kualitatiboak pertsonen pentsamenduak eta sentimenduak jasotzen ditu, elkarrizketen eta eztabaida taldeen bidez. Eztabaida talde horiei focus group ere esaten zaie. Bi kasuetan oso garrantzitsua da lagin egokia hautatzea. Informazio hori benetan gure erosle potentzialek diren horiengandik lortu beharko dugu. Eta ez hori bakarrik, laginak ondo ordezkatu behar du gure sede talde hori bere aniztasunean. Baina nola egiten da merkatu ikerketa hori? Bost pausu hauei jarraitu behar zenieke. Lehenik, ikertu nahi den arazoa edo aukera definitzen da. Bigarrenik, ikerketa plana diseinatzen da. Hor zehaztuko dugu zer teknika baliatuko ditugun. Hirugarrenik, informazioa biltzen da, hautatutako metodoen bidez. Laugarrenik, jasotako informazioa aztertzen da. Eta azkenik, informazio hori oinarri hartuta erabakiak hartzen dira. Hasierako adibidearekin azalduko dizut bada espada. Demagun, izoski denda bat duzula Bilbon, eta zapore berri bat nahi duzula plazaratu. Lehenik eta behin, inkesta bat egin dezakezu zure bezeroei zapore berri honek interesa pizten dien argitzeko. Gero, eztabaida taldeak egin zenitzake, produktua probatu duten pertsonekin haien pentsamenduetan eta sentimenduetan sakontzeko. Eta azkenik, informazio hori erabili dezakezu zapore berria merkaturatu edo ez erabakitzeko. Eta baiezkoa bada, erabakitzeko nola sustatuko duzun eta zenbatean salduko duzun. Beraz, bukatzeko ondorioa hauze da. Berdin dio enpresa haundia edo ekintzaile txikia zaren. Zure merkatua eta komunitatea ondo ulertzea da arrakastaren gakoa. Ekonomia hobeto ulertzeko gakoak nahi badituzu, badakizu, arpidetu! Hurrengora arte!